Ongi etorri Lizen sormen txokora. Gaur eskulanen txanda da. Eta gaurko protagonista plastikoa izango da. Gaur itxulapiko bat egingo dugu. Nola? Berehala erakutsiko dizuet. Ara, bukatu dugu. Gure amalurra hobeto zaintzeko badakizu ezer egin behar dugun? Bai, plastikoa ahalik eta gutxien sortu eta erabili. Eta noski esango duzue. Jada daukagunarekin zer egingo dugu? Berrerabili? Gaurko atalean hurrengo material hauek behar ditugu. Plastikozko botila, pintura, kola likidoa, kartulina, tapoiak, pinotxo papera, eranskailuak, loreja guaiarrak, begiak, errotuladorea, pintzela, kuterra eta guraizeak. Has gaitezen, plastikozko botila bat hartu eta heldu bati laguntza eskatuko diogu hemendik mozteko. Kuterra hartu eta botila erdian zulotxo bat egin. Jarraian, guraizekin moztuko dugu botila. Honi, zati bat kenduko diogu. Orain, lekeda eman eta sartu bata bestearen barruan. Nonbaitetik sartu beharko dira txanponak itxulapikora, ezta? Zuloa egin behar dugu kuter baten laguntzaz. Horrela. Gure itxulapikoa tinko geratu dadin, 4 hanka jarriko dizkiogu. Horretarako, botilen 4 tapoi behar ditugu. Tapoi bakoitzean kola pixka bat jarri eta botilara itxatziko ditugu. 2 aurrean eta 2 atzean. Zoragarri! Eta orain, margotzeko unea iritsi da. Animalia bat izan daiteke. Zer iruditzen zaizue? Zein koloretakoa izango da gure itxulapikoa? Gorria, arrosa, ala berdea? Aukeratu 3etako bat.